Nola duzu izena? Gorka. Gorka? Nola Gorka? Hemen Jordi daztita. Ezke horrela deitzen dira de klasean. Ah, bai? Bai zera. Nungo azara? Barkatu? Nungo azara! Barcelonan bizi naiz. Kontxo! Ondo erantzun! Nongoa zara jaiotzez! Ni kataloniarra naiz, Barcelonan jaio nintzen eta Barcelonatarra naiz. Naikoa, nonde mondri bizi zara? Etxe batean. Kontxo. Baita ni zulo batean. No te jode. Ez. Barcelonan. Apartamentu txiki batean. Izan ere... zulo bezalakoa. Norekin bizi zara? Ba... Bakarrik nire katuarekin. Zure katuarekin! Zenbat urte dituzu? 40. 40 zer? Ez, 40. 40, nire urte betetzea, uztailaren 29an... Noiztik hitz egiten duzu euskara? Eta non ikasten ari zara? Lau urtez... daramatzak euskara ikasten... eta hizkuntz eskolan ikasten ari naiz. Zergatik? Zergatik euskara? Ez dakit... Que euskara kultura izugarri gustatzen zait eta euskaldun lagun batzuk eduki gustatuko litzaidake. Zein harreman daukazu Euskal Herrian? Familiarik daukazu? Lagunik? Bikote lagunik? Oraingoz, harremanik Euskal Herriarekin ez daukat. Zein harreman! Egia da! Mesedez! Zineztu behar den dauzu! Bukatu dugu. Euskara ikastea ikasgai gogorra da.